Eta hemen herritarrei azaldu zaie hamarkada desberdinetan, ba, esne sektore indartsu bat daukagula, hemengo kalitatea oso ona dela, entzuten dira ere kilometro zero, euneko egun bertakoa bezalako terminoak, eta hobetzeko ezer egongo ez balitz bezala, hemen gorena baino hobea, eta errealitatea hortikan oso urruti dago. Herritarrei azaldu beharko litzaieke benetako errealitatea zein den, eta modu zintzo batetan gainera. Esne sektorea galbidean doala. Hemengo behiek jaten dutena baserrietako belarraz gain, badela ere Amazonas desforestatuta Brasiletik datorren soja transgenikoa. Badela Ameriketako Estatu Batuetan ekoiztutako arto transgenikoa. Badela Poloniako zereala. Araban ekoizten den, dau gertatzen den bitartean, Araban ekoizten den zereala munduko merkatura doa. Hemendikan pasatu ere egin gabe. Behiei desiragarria dena baino medikamentu gehiago ematen zaizkiela. Bai, oraintxe bukatuko dut. Hemen ekoiztutako esnea, esne gehiena kanpora doala, eta hemen edaten dena kanpotikan datorrela eta abar luze bat. Herritarreri esan behar zaie lan asko dugula egiteko. Herri bezala gure esne sektorea berrantolatu nahi dugula, bide berriak irekitzera goazela eta horretarako beraien konpromisoa ere eskatzen dugula. Eta ezin dudana onartu da, grafika horren lerro horren zama eramanez, hemen sektorearen salbatzailea aurpegiarekin agertzea. Eta bukatuko dut esaten, gogora ekarri nahi nituzke, azkenengo urteetan desagertu diren baserritarrak. Inor ez delako beraiekin gogoratzen, eta agur bero bat hemendikan beraiei. Eta bestetik, gaur goizean eta gaur iluntzean ere esneak jeitsi eta jeitsiko dituztenei animo eta eutsi goiari. Eskerrik asko, Lazaro Baster jauna.